esan duzu guztia. Vamos con... Baina jarraitu beharra daukagu. Eta azken mailari ekingo diogu, inklusioari buruzko jardun honetan. Herrialde naiz lurralde batzuetan garatzen ari diren politika publikoak, ebaluatzeko ekimenak ezagutu ditugu, baina gurean ere, Euskal Erkidego autonomoan ere badaude esparru horretan esperientzia handia pilatzen duten erakundeak eta enpresak. Así que eso es lo que vamos a hacer a continuación. Eta horixe egingo dugu, esperientzioen berri jasoko dugu jada garatzen ari direnak Euskadin. Lehen ziz aipatu da, baina beste asko ere badaude, eta mai honetan egin nahi dugun ekarpena horixe da aspaldi lanean diharduten prozesioen berri. Maite Sanz arituko da. Además, les tengo que decir que Maite ha sido nombrada hoy mismo. Gaur bertan izendatu dute Besaldi. Beraz, hau izango da, bere estrainaldia ez dago bat ere urduri. Ze Sanzek eskarmentu handia dauka, 24 urte eman dituztaten, politika sozialetan, zerbitzu sozialetan masterra dauka, eta sustatu saria ere jaso du Fernando Fantova dago berarekin. Bueno, familia modukoak gara, eta bereik aurkeztuko digute gainerako gonbidatuak mikrofonatzen ari dira, eta pixanak egoko dira. Arratsaldeon, ahora sí. Bueno, pues antes de nada... Lehenik, azken mainguru honi hasiera eman nahi diot, barien jarri duzuen konfiantza eskertzeko. Fernando badaki zeinen garrantzitsua den inklusioari ikusgarritasun bat emateko, eta beraz, bueno, aprobetxatu du ni aurkezteko, zezaguna zuen ate joka jongo naiz, eta horrela ezagu naza zuen. Aurreko parte hartzaileei entzun diegu esaten zertarako behar den ebaluazioa. Orain, ebaluazio esperientzien berri jasoko dugu, inklusioaren bidean, gure ekosisteman garatu dituztenak, hemen dauden teknikariak, adituak eta akademikoak. Horretarako, honako hizlari hauek izango ditugu bide lagun. Lehenik, instituzioetatik, erakundeetatik, Koldo Pezina Txintxurreta, labur aurkeztuko ditut. Ze hobi izango da berei entzutea. Koldo Pezina Txintxurreta proiektu estrategikoen zuzendaria da Gipuzkoako Foru Aldundian. Eta gainera eskarmentu zabala dauka zibersegurtasunaren arloan. Hemen dugu baita ere, ez oraindik ez daigo, bi emakume ditugu gure artean, enpresa buruak direnak eta ebaluazioak egiten dituztena politika publikoen arloan. Sara de la Rica Goirizelaia, ISEA Fundazioko zuzendaria eta ekonomian katedraduna Euskal Herriko Unibertsitatean, estatu mailan eskarmentu handikoa, eta haren ondoan Paula Salinas Peña, Kaseneteko zuzendaria eta bazkide fundatzailea, Katalunian ikerlari aritu dena, eta berak ere politikak ebaluatu ditu. Eta laugarren hizlaria edo parte hartzailea, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuko Kalitate eta Ebaluazio teknikaria da Antonio Igea Sesma. Politika publikoen jarraipena egiten du eta ebaluazioa, eta bera da egokiena esateko zer egiten ari den ebaluazio arloan une honetan Eusko Jaurlaritzan. Eta azkenean eskatu diot nirekin batera Fernando Fantova nirekin batera mahaiburu honetan aritu dadin. Besaldiko arduraduna da Euskadiko Enplegu eta Inklusio Politikoen ebaluazio organoko titularra, eta berak emango digu ondorioen berri, eta berak itxiko du jardunaldi hau.
Hasteko Koldo Pezinari emango diot hitza. Mai honen interesa da zuetako bakoitzak esan dezala zen nolako ebaluazio esperientzia izan dituen. Dinamika aurreko maietan bezala. Ez dakit minutu batzuk hartu, 7-10 minutu, esperientzia horien berri emateko, eta gero amaieran galdera erantzunetarako tarte bat egongo da. Asko Foru Aldundian, ebaluazioan, ni proiektu estrategikoetatik nator, ez gizarte politikatik. Baina elkarrekin lanean proiektu bate sortu dugu, eta hor prestakuntza ibilbideak egiten ditugu. Lotura bat daukagu beraz enpresa munduarekin. Eta hor ebaluazio tresna bat sortu dugu programaren jarraipena egiteko. Eta horrek eragin bat daukaguk ematen ditugun diru laguntzetan, inpaktu baten daukate gizartean. Eta arlo horretan, elkarrekin lanean proiektuak egiten duena da, gizarte garapen agentziekin batera sare batzuk sortzea, lan inklusiorako sareak. Eta konbenio bidez, hitzarmenen bidez, politika partekatuen hitzarmenak dira, zertarako prestakuntza ibilbideak sortzeko eta bukaeran lan munduan txertatzeko pertsona horiek. Hasieran diru laguntzak besterik gabe ziren, baina konturatu ginen ez genuela inpaktuari buruzko informazioa jasotzen. Nola juten ziren gure diru laguntza horiek, ez genuen jakiten zenbat lagunek lortu zuten lan mundura pasatzea. Eta sorkuntzako maiei esker, zieb izeneko tresna bat sortu dugu, eta hor oinarrian zerbitzu sozialak daude, eta eskualdeko agentzien lanaren esker, laguntzari esker, lortu dugu jakitea ze inpaktu izaten ari diren proiektu ezberdinek, eta zenbat jende txertatu diren lan munduan, zenbatek egin ditun praktikak, zenbatek bukatu duten formakuntza ibilbide hori, eta horrela proiektuak definitzeko eta hobetzeko aukera izaten dugu gero inpaktu bat izateko. Ebaluazio arloa gure kasuan proiektuen jarraipena izaten da, ikusteko zeintzuk sartu diren lan mundura. Oso interesgarria, Sarari emango digu hitza orain, Sara de la Rica. Arratsaldeon, hasteko eskerrik asko, gonbidapenagatik. Nik esan nuke gu ez garela aholkulariak ikerkuntza eta transferentzia zentro bat baizik, irabazi asmorik ez dugu, eta lortu nahi duguna da ezagutza gizarteari itzultzea, transferitzea, eta beraz ez dut uste aholkulari hitz horretan sartzen gerena. Bueno, esan behar dut unibertsitatik sortu ginela eta frustrazio bat sentitzen genuen, ez? Nola burbuila batean geunden eta zuk egiten duzun ekarpen hori edo sortzen duzun hori, kasurik onenean, aldizkari espezializatu batera joaten zela, ez? Eta metodologiaren 5. deribatuan kokatzen zara, zu bezalako ero batzuek irakurtzen dute, baina hori ez doa inora. Eta hor, ni aztertzen ari nintzen, migrazioari buruzko gaiak, generoari buruzkoak, 30 urte eman nituen horretan, eta nik esaten nuen, emaitza interesgarria iruditzen zait, eta gustatuko litzaidake horren berri norbaiti ematea gizartea hobetzeko. Frustrazio horretatik sortu zen, beraz, fedean urte batzuk eman nituen, eta hor gizartera irten ginen, baina batez ere Euskal Herrira etorri ziren datuen tratamenduaren berriz egitena, ez da? Guk taldetxo bat geneukan,
eta datuak mimoz tratatzen genituen, erabiltzen genituen, eta diagnostiko onak ematen genituen. Horretaz gai, nik master bat zuzendu nuen, gidatu nuen urte askotan zehar, nik eman nion hasierako ardura hura izan nuen. Baina, ez ziguten utzi transferentzia zentro bat sortzea, unibertsitatean atea itxi ziguten, Goitibera, eta orduan atera egin behar izan genuen. Aukera bat zen ahaztu, eta bestea da, atera, gizartera eta sortu zentro bat. Eta hori egin dugu, duela 6 urte, ia 6 urte sortu genuen. Eta hor hasi ginen, modu nahiko xaloan, ez da, politika publikoak baloratzera edo ebaluatzera aterako gara. Eta hor, errealitatearekin topo egiten duzu, ez? Eta diagnosiak egitearen errealitatea ezagutu genuen 2014 buelta horretan. Ikusi genuen, ez zela eskura zegoen informazioa ezagutzen, ez? Eta erabakiak hartzen ziren oso evidentzia gutxirekin, datu gutxirekin, ez da? Eta esaten genienean, ebaluazioa izan behar genuela, azarretu egiten ziren, nola, fiskalizatu egin nahi gaituzu eta behar bada gure jarrera ere oso prepotentea zen. Jungera pixkanaka esperantzak murrizten eta kolpe batzuk hartzen eta baina horrek ikasten lagundu digu. Hasteko diagnosietatik abiatu behar dugu, ebaluazioak gero etorriko da. Lagundu behar dugu diagnosiak egiten lehen ebaluazio hori ulertzeko, ex-ante izenekoa. Nola eragin egoera horretan. Horrek ikaragarrizko balioa dauka. Hasieratik, zorioneko izan gara, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak konfiantza jarri dute gugan eta eskutik joan gara beraiekin. Hortik abiatu ginen. Eta gero egokitzen joan behar izan genuen, beraien egoerara. Eta bazatoz, zure txosten hartuta, ebaluazio txosten hartuta, gauza batzuk ondo ateratzen dira, bestatzuk ez, eta ez zera jabetzen nolako kolpe politikoa hartu behar duen politikari horrek emaitza horiek aurkezten baditu. Hori gero ikasten duzu. Eta, oso modu sentiberatsuan jokatzen dugu horrelakoekin, ez? Gure bezeroekin oso leial jokatzen dugu. Berei gusten baldin badute, egoera politikoa oso konplexua dela eta ez dutela argitaratu behar, hori beraien arazoa da. Baina, nik esaten diadana gutxienez irakurri, ez? Eta saiatu zaite hori txertatzen egiten duzun horretan. Hori izan da beste aldaketa bat, ez? Ebaluazio esperientzia horretan egin duguna. Erakunde publiko guztiekin, irudipen hori daukagu, ez? Arazo politikoa sortzen dela. Ebaluazio egoera onertzearena eta hori publiko egitearena. Eta hori egiteko dago. Publiko egiten da, ondo ateratzen bada, oroar. Baina ondo ateratzen ez bada, ez da publiko egiten. Beste esperientzia batekin abiatu gara duela 2 urte terdi, gobernuzkanpoko erakundekin. Eta esan behar dut hor oso ona izan dela esperientzia. Zergatik, informazio asko daukatelako oso ondo jasota gainera. Bigarrenik, ikasteko gogoa daukatelako. Ez daude hainbeste borroka politikoan, ez da zer gertatzen zerbait ondo atera ez baldin bada eta hobetu baldin badago. Eta askoz maizago presta agertzen dira, ebaluazio baten berri ematera. Oso esperientzia ona izan du, informazio asko daukate, oso ondo antolatua. Eta sinbiosi moduko bat daukagu oso garrantzitsua, haien eta gure artean. Ze lerro berean, hildo berean ari gara. Bestalde, jabetuta gaude, ze talderekin ari dira, oso zaurgarria dira taldeak, pertsonak ebaluazio bat egiteko. Eta uste dut horretan oso sentibera izan behar duzula egoeraren aurrean. Kasu honetan, ministeriotik 34 pilotu egin ziren, pilotaje, oso borondate onarekin, baino ez ziren jabetu zen olako zaurgarritasun maila zeukaten haiek. Zailtasunak pilotaje horietan izugarriak izan dira eta horretatik ikasi behar dugu bigarren edizio bat egitekotan.
beste ebaluazio esperientzi batzuk, oso implikatuta gaudenak, Europa sustatzen saiatzen den hori. Europako gizarte funtsa saiatzen ari dira ebaluaziora bideratzen funts horiek, eta guk hor zeregin bat daukagu, kasu askotan gobernuz kanpoko erakundeekin. Uste dute hor oso aliantza ona sortzen dela, parte hartzen duten entitateen eta laguntzaile diren entitateen artean, esku hartze horietan. Eta uste dut hortik Europar Batasuna saiatzen ari dela lotura horiek indartzen, eta batez ere uste dute GKek hori beren gain hartzen dihardutela une honetan. Eta hori oso garrantzitsua da, batez ere besaldi bezalako organoak eta erakundeak sortzen direnean. Eskerrik asko. Paula Salinas nos va... Bai, Paula Salinasek hitz egingo digu orain. Eskerrik asko. Hasteko. Eskerrik asko, hemen egoteko gonbidapenagatik. Eta hemen zaudeten hoi, ez? Hemen geratu zareten hoi, arratsaldeko saio honetan. Sarari entzuten ari nintzen, eta horrek pentsarazi dit Kasenet ere helburu berarekin sortu zela. 3 bazkide gara, doktoretzako ikaskideak ginen, lankideak ginen, eta irudipena geneukan egunero lanean ari ginela, tresna asko geneuzkala politika publikoak ebaluatzeko, oso erabilgarriak izan zitezkela administrazioari begira, baina gero ikusten genuenean, nola egiten ziren gauzak administrazioan, ez zirela aplikatzen tresna horiek. Ebaluazioa zizketan hasi berriak ziren, baina etzen ezer egiten. Asko jota emaitzen jarraipen bat, horrelako zerbait. Eta beraz, gure ezagutza, administrazioaren eskura jartzea izan zen gure helburua. Horregatik sortu genuen Kasenet duela 9 urte. Eta geroztik ikusi dugu ebaluazioaren kulturak aurrera egin duela, nabarmen egin ere, naiz eta egunean zehar entzun dugun bezala, oraindik ere erronka asko dauzkagun aurretik. Garai hartan, Sarak esan duen bezala, ebaluazio egiteko gogo handia geneukan, baina oso gutxi egin genituen. Konturatu gara gero eta gehiago egiten ditugula. Hori dela gure jardueraren zati handiena, eta inpaktuaren ebaluazioa egiten dugu gainera. Beste batzutan jarraipenezkoak, implementaziozkoak izaten dira, baina gero eta gehiago dira inpaktuari buruzko ebaluazioak guk egiten ditugun horien artean. Ados nago, egunean zehar esan denarekin, alegia, oraindik daukagun erronka nagusietako bat dela, ebaluazioen emaitzak erabil daitezela politikako betzeko. Ze ebaluatzen hasi gara, baina gero ez dugu ikusten emaitzak politikako betzeko aplikatzen direnik, edo erabakitzeko norantze bideratuko dugun aurrekontu publikoa. Aurkezpenari marko bat jartzeko, Kaseneten lanari dagokionez, azpimarratu nahi nuke honako ideia hau. Inklusio politikez ari garenean, bilatzen duguna da pertsona guztiek aukera berak izan ditzaten. Eta gizartean parte hartzeko aukera izan dezaten. Beraz, inklusio politikez ari garenean, arlo askotako politikez ari gara. Ez soilik gizarte politikez, edo enplegu politikez, ari gara baita ere hezkuntza politikez, kultura politikez, gazteak, kolektibo zaugarriak, politika horiek guztiak kontuan hartzen ditugu. Azken batean inklusioa zer da, zeharkako zerbait da, arlo horietan guztian, arlo horiek guztiak hartzen dituenak, baita hirigintza bera edo etxe bizitza.
Esan duen bezala, Kaseneten 3 bazkide ginen hasieran eta gure espezializazioak ezberdinak ziren eta ikertzaile talde bat ere bageneukan, hoien espezialitateak ere ezberdinak ziren eta beraz azkenean tekla guztiak ukitu genituen bukaeralderako. Eta guk politikaren arlo gehienetan lan egin genuen. Hoietako batzuk ekarri nahi nituen, lan batzuk zuekin partekatu nahi nituen, ikus dezazuen, ze ikuspegia izan den gurea eta zertarako uste dugun balio izan dutela. Azterlan horiek. Lan merkatuan egin ditugu ebaluazio gehien, behar bada, jada bagoelako kultura bat, enplegu politiken inpaktuan neurtzeko. Eta hor gainera informazio asko dagoelako, oso egituratuta dagoena. Ondorioz, evaluazio teknika batzuk aplikatu daitezke, beste arlo batzuetan aplikatu ezin ditugunak, daturik ez daukagolako. Beraz, arlo honetan bai, enpleguaren arloan egin ditugu evaluazio batzuk, metodo ia esperimentalak aplikatuz, eta oso emaitza fidagarriak eman dituzte politika horien inpaktuari dagokionez. Gogoko dut evaluazio proiektu bat aipatzea, teknologian prestakuntza eskaintzen zuen programa bat zen ura, langileak enpresan bertan prestakuntza bat egiteko aukera ematen zuena, eta horretarako diru laguntza bat ematen zen, metoda esperimentala zen, kosi esperimentala, eta hor inpaktuak oso onuragarriak izan ziren programa horren barruan. Hala, urrengo urtean 10 milioiko finantziazio bat jaso zuen, hori zabaltzeko. Eta behar bada hor, ebaluazioak balio izan zuen, baliabideak lortzeko, eskuratzeko, eta, inpaktu bat izan zuten politika hoietara bideratzeko. Lanaren arloan adibidez, ebaluazio bat bukatzen ari gara, ebaluazio integral bat da, alegia, programa bat ebaluatzen ari gara, diseinutik abiatuta, implementazioa, emaitzak, inpaktua, horiek danak ebaluatzen ditugu. Eta zaurgarriena den kolektibo bati bideratzen zaio, Bartzelona hirian. Ze gizarte zerbitzuko erregistroen arabera aukeratzen dira parte hartzaileak, eta formakuntza, prestakuntza ibilbideak eskaintzen zaizkien norbanaukari gokitutakoak. Eta programa horrek ere inpaktu onuragarria ageri du, eta espero dezagun etorkizunean horrek balio izatea programa bera hobetzeko, ebaluazio osoa edo prozesu osoa ebaluatzen ari garelako, eta beraz ez gara gelditzen soilik programa funtzionatzen ote duen edo ez horrekin, zergatiari ere erreparatzen diogu. Ze programa batek ez badu funtzionatzen edo ez badu lortzen espero zen inpaktua, ebaluazioa egiten dugunean, baina implementazioaren ikuspegitik hor trabak antzematen ditugu, ikusten dugu, nola zerbait gertatzen den oztopo bat sortzen duela, inpaktua izatea eragozten duena, ez? Horrelako administraren aldetiko trabaren bat, edo horrelako zerbait. En términos generales, oro har, egin ditugun ebaluazioak enplegu arloan, hauxe diote. Edo ondorio nagusi hau eman dute, hainbat lurraldetan egindako ebaluazioetan. Eta esan genezake, ondorio gisa, prestakuntza programek oroar ematen dituzten emaitzak izaten da, gehiago irauten dutela denboran, positiboakoak direla. Eta enplegua bultzatu nahi dutenak sektore pribatuan, horiek ere erakusten dute inpaktu oso positiboa dutela. Kasu honetan oso zaila da jakitea ea programa hauek pertsonen kontratazioa bultzatzen duten, jadanik kontratatuak egon zitezkenak.
enpresak jada kontuan izan zezaketenak, eta egin dutenak baina laguntzei esker, beraz, inpaktuaren zati bat etor daiteke hortik, baina beste zati bat, segurenez, etor diteke programa hauek ezarri egin direlako. Eta oroar emaitza esanguratsua ez duten programek denboran zehar, da aldi baterako lana bultzatzen dutenak sektore publikoan. Azken batean kontratazioa sustatzen da denbora jakin batean, baina bukatzen denean kontratua sektore publikoak ere ez du malgutasun nahikorik pertsona horiek kontratatzeko. Eta askotan itzuli egiten dira langabeziara. Estas evaluaciones en el mercado laboral Ebaluazio hauek lan merkatuan dudarik gabe garrantzitsuak dira, baina agerian uzten dute beste auzi bat. Hau da, lan bazterkeria honen zati bat eta kolektibo batzuk astintzen dituena batez ere, honetatik datorrela. Hau da, hezkuntza arloan ez delako bermatzen aukera berdintasuna. Gaur egun jaiotzen zaren familiaren arabera, edo zure jaiotza ezaugarrien arabera, zure hezkuntza aukerak izango dira batzuk edo besteak. Eta arlo honetan, orain, ekin diogu ebaluazio jakin bati. Helburua da, hezkuntza zentroe konplexuetako ezagutza izatea da, ezaugarria jakitea zein den, eta ikasle oso ezaugarriak dituztenak zentzun dira jakitea, eta ze ezaugarri dituzten ikastetxe hauek murriztu ahal izateko eskola porrota. Hau da, ze ikastetxe dira eraginkorrenak ikasleak atxikitzeko orduan. Eta hemen aztertuko dugu ez bakarrik ze aldaera ditugun esku artean, adibidez baliabide kopurua, irakasle kopurua, ez dugu hori bakarrik neurtuko dugu gainera, ze praktika pedagogiko apekatzen dira zentro bakoitzean. Hau da, nola antolatzen den, hau da, ikastetxe horietan sartuko gara, ikustera ze praktika, ze jardunbide duten, nola lan egiten duten, ikastetxe batzuk eraginkorragoak izateko besteak baino. Eta espero dugu ondorio egokiak aterako ditugula, eta hezkuntza politikak definitu ahal izango ditugula, badakigu eskola porrota Espainian 13,6an dagoela. Hau da, beste herrialde batzuetako, baina altuagoa da. este porcentaje se triplica en el caso de los Baina hirukoiztu egiten da, kanpotik datozen ikasleen kasuan edo egoera zaurgarriagoa duten ikasleen kasuan kanpotik datozen haietan. Eta gero horrek lan merkatuan salbuetsita egotek jarriko ditu. A nivel de Cataluña Eta Katalunia mailan eskola inklusiboen dekretuaren ebaluazioa ere egin dugu, eta asmoa da neska-mutil guztiak kontuan hartu gabe desgaitasunekote duten, edo behar berezirikote duten, ikusiko dugu ea ikastetxe arruntetan eskolatu diren edo ez. Hau da, horrela murriztu ahal izateko hezkuntza bereziko ikastetxetan sartutako, matrikulatutako aurrak, eta aukera berdintasunak sustatzeko haien artean. Ateratako ondorietako bat izan zen, oraindik ere lan handia dugula egiteko. Hau da, inklusio kultura bat sortzeko hezkuntza kidegoan. Erresistentzia handiak aurkitzen ditugu, bai familien artean eta bai irakasleen artean. y para ello, para que Eta inklusio kultura hau sortu ahal izateko, garrantzitsua iruditzen zaigu 0 unetik abian jartzea, lehendabizi irakasleen prestakuntza hobetu beharko da. Korapilatsua da inklusio eraginkor bat egitea ikasgela barruan, irakasleentzat. Eta baita ere baliabideak handitzea. Erraza da esatea eskolatu ditzagun haur guztiak ikastetxe arruntetan, baina gero kudeaketa oso komplikatua da. Beraz, beharrezkoak dira hainbat baliabide laguntzazko langileak eskaintzeko. Bai, bueno, hemen utziko dut eta listo. Nahiko, eskerrik asko. Mila esker, Paula, oso interesgarria kontatu diguzun guztia. Tenemos que dar paso.
baina orain Antoni Igeari eman behar diogu hitza. Bueno, azkena naiz, eta abantaila batzuk baditut, eta desabantailak, mezu batzuk ez ditut errepikatuko. Baina nik erantzun nahi nuen galdera, eta denok egin duzuena da, ea lanbiden ebaluatu egiten dugun. Nik uste dut horregatik gonbidatu nauzuela, hori erantzuteko. Lanbiden bai, ebaluatu egiten dugun, noski. Behar bada, oraindik ere ibili beharreko bidea bestelakoa da goizean entzun duguna. Ebaluatzen dugu, baina askotan beste batzuek inposatzen digutelako, eskatzen digutelako, eta beste batzuen beharrak direlako, eta ez praktika normalizatu gisa, eguneko lan gisa. Hau da, zerbitzu zentralek eskatuta, bulegoak, erakunde kolaboratzaileak, hau da, ibili behar duguna da praktika ebaluatzaile hori bultzatu nahi dugun hori, ahalik eta normalizatua izan dadin gure organizazioetan, gure zerbitzuetan. Eta zergatik ez, nahi dugu desiragarria izatea. Hau da, iritsi beharko genuke maila batera, non ebaluazioaren praktika eskatu egiten den, eskatzeko modukoa den, bai barrutik eta bai kanpotik. Beraz, nolabait insistitu nahi dugu, ebaluatu, bai ebaluatzen dugula, ibilbidea falta zaigu. Eta lanbidetik ere, aipatu nahi dut, urtero sistema publiko gisa ebaluazio europarrak izaten ditugula, eta ebaluatzen diguten elementuetako bat izaten da, ebaluazioa, gero eta beto goaz, indartuz goaz, baina oraindik gauza asko ditugu egiteko. Eta nire esku hartzea oinarritu nahi dut esperientziatik. Eta lanbidez hitz egiterakoan enuke ahaztu nahi aldez aurreko esperientzia bat. Hau da, egailanen izan genuen esperientzia. Egailanen ebaluazio unitate bat genuen kalitatezkoa, eta une horretan, beste zerbitzu publiko batzuk iritzegin genuenean, ebaluazio unitate bat egotea elementu bereizgarria zen. Uste genuen ebaluazioa eguneko jardunean egon bertzuela. Beraz, genesi horretik 2024 iritsi gara, eta ebaluazioaren ibilbidea lan departamentuan, egailanen ere bai, eta beste leku batzuetan ere, bai, noski ebaluatzen dugu, baina ebaluazioa hobetu egin behar dugu. Eta nire esku hartzea isteko, esan nahi dizuet, 10 mezu eman nahi dizkizuet. Espero dut kontua ondo eramatea, berbada bat gehiago esango dut, baina, berbada bat edo bi gehiago. Eta horrekin uste dut beteko ditu dela, nire 10 minutu bakoitzeko bat. Hasi aurretik, 0 jarriko dut kontaketa. Nazioartean galdetzen didatenean, ebaluatzea 0tik hasten ote den, beti esaten dugu, ez dagoela ebaluatzen ez duen antolakuntzarik. Eta beraz, bai aldundian, bai udaletxetan, beti 0tik hasiko dute bidea. Bidea hau, ez dute 0tik hasiko zeiadanik hasita dute. Ez dira kontziente egiten dutena etiketatu dezakegula ebaluazio gisa. Beraz, konfiantza. Inor ez da 0tik hasten, eta denok ari gara ebaluatzen, eta denok ebaluatzen dugu. Eta orain hasiko naiz zenbaketarekin. Bat, lanbidetik, uste dut ebaluazioa ulertzen dugula, eta prozesu gisa. Hau da, ez da gertakari bat. Hau da, bat zenbakia. Ez da urtean behin gertatzen, ez, prozesu bada. Oso integratua gure eguneroko dinamikan. Eta bat zenbaki honetan kontzeptu garrantzitsuago izan aipatu dugu. Hau da, ikuspegi integrala eman behar digu. Ez da nahikoa ebaluazio egitea proiektua bukatzen denean. Desde el momento inicial en el que surge la génesis y la primera idea que tenéis. Eta denok dugun ideia da, inklusio politika batekin daitekela enplegu politika bat. Beraz, hor du zentzua. Hau da, ikuspegi integrala. Eta uste dut hemen inklusioko lankidea daudela, eta behin baino gehiagotan entzun didazue kutxa beltzaz hitz egiten. Beraz, nik dut nire parte hartze publikoa, baliabideak ditut, kutxa baten sartzen ditut, eta inpaktu bat ateratzen da. Ni bakarrik fijatzen manaiz inpaktuan, eta ez badu kutxa irikitzen, zer ari den gertatzen, barruan ikusteko, hori ebaluazioa txarra izango da. Zer gertatu diteke, inpaktu hori, gertatzen dela ez politika txarra delako, baizik eta kutxaren barruan gertatzen denean, gauzak ez direla puntuatu behar bezala.
tokiko bulegoekin koordinatzea, kolaboratzaileekin kolaboratzea, politika ulertzea, politikaren irismena beraz beti izango dut. Ireki dezagun kutxa zer dagoen barruan. Bigarrena, guk erabiltzen dugun lehen gaia datua da. Baina ez dut nahi datu argin gelditzea, horren gainetik dago informazioa. Eta uste dut, batzuetan akats asko egiten dugula, datu asko dugula eta informazio gutxi. Badago esaera zar bat, horrela zioena. Ura zegoela leku guztietan, baina edateko urik ez. Uste dut, datuekin gauza bera gertatu daitekeela, datu ugari ditugu, non nahi, baina informazio eskasa dugu. Hirugarrena. Goizean aipatu den zerbait, guk lanbiden nahi dugu ebaluazioa erabilia izan dadin. Beraz, ebaluazio txosten bat entregatuta horrengo gunan, jada pentsatzen ari gara zer egin dezakegun ebaluazio txosten horrekin. Ekimen oso interesgarri bat kontatuko dizut inklusio ministerioaren aritik. Eta Sara Buesak ezagutzen duena, bere teknikari taldeak. Txostena jaso ondoren, proiektu horren ebaluazio txostena jaso ondoren, gogo eta jardunaldi bat egin genuen erakunde kolaboratzaileekin, eta enplegu bulego parte hartzaileekin, baita ere zerbitzu zentralekin, eztabaidatzeko zer egin dezakegun txosten horrekin. Eta horrekin hobekuntza espazioak sortzen ditugu. Non eztabaidatu egiten ditugu hobekuntza ekimenak. Eta hor sortzen dira inklusio politikak ere bilezagun ebaluazioa. Laugarren gogoeta. Goizen atera da. Lanbiden ulertzen dugu osatu egin behar direla metodologiak eta ikuspegiak. Ez da nahikoa ikuspegi kuantitatibo hutsekin oso egokiak izan daitezke, baina osatu egin behar dugu beste metodologia kualitatibo batzuekin. Guk esaten dugu, ez dagoela metodologiarik, zuren egunereko lanen nabardura aterako duenik uste dut, osatu egin behar ditugula metodologiak eta batez ere, jaso behar dugu parte hartzaileen boza, politiken atzean daudenak. Hemen kontua ez da ebaluatzailea ara joatea parakaidista baten antzera, baizik eta ebaluazioa egin behar da ahalik eta modu parte hartzaileenean. Ez dakit non noa, baina, seigarrena. Askotan galdetzen didate, ea jarraipen sistemak eraikitzea, zen bat denbora behar da horretarako. Eta beti erantzuten dut ez dakit, zenbat denbora behar den jarraipen sistemak eratzeko. Erabat instituzionalizatuak. Aurki ditzakegu 4-5 urtean egin duten herrialdeak eta beste batzuei 10 urte kostatzen zaie. Mezu garrantzitsu badago prozesu luzeak dira eta ez dira linealak bere etenak ditu. Etenak markatu egiten dituzte erabaki politikoek. Beraz, garrantzitsua da denbora aprobetxatzea, proiektua jaurtitzea eta gakoietan egitea. Un concepto que ya ha salido esta mañana, pero que insisto. Goizean atera den kontzeptu bat. Nik nahi balin bat dut ebaluazioa instituzionalizatu, ikuspegi sistemikoak behar ditut. Ze esan nahi dut horrekin? Mezu hau espero dut ondo ulertzea. Organo bat sortzea, ebaluaziorako. Horrek ez du funtzio ebaluatzailea sortzen duenak administrazioaren barruan eta sektoren barruan. Organoak berez beste hainbat gauza behar ditu. Ebaluazioa praktika alik eta normalizatuena izan dadin eta desiragarriena izan dadin. Gure egituren barruan. Beraz, apustu egin dizagun enfoke sistemikoen alde. Pues no. Consejo, ¿vale? Desde nuestra experiencia. Evitemos sistemas excesivamente complejos, ¿vale? Ez ezagun pentsa, zenbat eta adierazle gehiago beto izango denik. Eta pentsa dezagun, ze adierazle behar ditugun, eta ea behar ditugunak hor dauden. Eta garrantzitsua, objektua ez da enplegu eta inklusio politiken inpaktua neurtzea. Helburuak izan beharko luke kudeatzea inpaktu hori gure bulegoetan, eta gure erakunde kolaboratzaileen artean.
Horrez zer esan nahi du, inpaktu neurketaren atzetik, inpaktu horren neurketa egon behar du. Neurketak balio behar dit politika hobea egiteko. Eta hortik aurrera hobetzeko. Beraz, helburua ez da neurtzea, baizik eta zer gertatzen den ondoren. Eta amaituz noa. Txaskarrilo txiki bat. Lanbideen eta gure esperientzian, ez dakizuekin partekatzeagatik zein diren gaizto nagusiak harrapatzeko bilaketa eta harrapaketan daudenak. Funtsean, lau dira. Lehena, eta zuekin partekatzeagatik. Badago arrisku bat oso handia edozen organizazioetan, Excel famatu, oiek, uste du denok sufritu ditugula. Saiet ditzagun informazio sistema informalak. Excelak aldatu egiten baita, eta gainea ikusten duzu norbaitek gero zutabe gehiago erantzi dizkiola, eta kontxo, nik nizun hori bidali. Beraz, informazio sistema aldik eta formalenak eta egituratuenak egin ditzagun behar duzuenaren arabera. Badago beste gaizkile bat, eta hori da papera. Norbaitek egiten du inkesta bat, adibidez paperean, eta uste du ebaluatzaileak izango garela 1500 inkesta hartuko dituguna paperean, eta hasiko garenak paperan dagoen hori dena ustiatzen. Zorionez desagertzen ari da, agertzen da beste bat haren ondoan, eta ezagutzen duzuen PDF famatua. Non uste dugu PDF batekin, sartzen dugu ebaluazio txostena, eta uste dugu horrela lan egingo dugula oso erraz. Eta azkena, eta oso interesgarria da, guk isilpeko adierazlea da. Batzuetan ez dakizu zergatik agertzen diren, isilpeko horiek, inork ez dizu esan zer neurtu nahi dugun adierazle horrekin, inork ez dizu esan nola neurtzen den adierazlea, beraz, nork eman dizun, ikusiko duzun nola amaitzen duen. Beraz, hau oso garrantzitsua da saiestea. Eta ja, amaitzen noa, azkena da. Eta honek zer ikusia du goizean esan denarekin. Ez dakit ezagutzen duzuen joko hau, futbola gustatzen baldin bazaizue, edozein taldeetan, edozein futbol taldeetan, aurrean 3 pieza egoten dira. Zentroko aurrelari erdikoa eta alboetako bat. Guk simil berbera erabilizakegu adierazleekin. Adierazlea da aurrelari erdikoa, baina beste 2 jokalari behar ditu, oso sarri gure ekosistemetan egoten ez direnak. Horiek dira helburua eta xedea. Eta helburua da, esku hartze publikotik diseinatzen ari zaretenean argi izan behar duzue zertarako eraiki duzuen esku hartze hori. Helburua. Eta ez da beti erraza helburuak arkitzea deialdietan. Programetan ez da erreza. Beraz, helburua behar dut. Behar dut helburu bat eskuinean, eta helburua da kuantifikazio egitea. Hau da, enpleguaren sistema nazionala, 10% hobetzea, adibidez, behar ditugu helburuak, eta xedeak, eta gero agertzen da adierazlea. Baina batzuetan lagunak ez dituzten adierazleak izaten ditugu. Eta nik beti nire kidei esaten diedan bezala, zezentzu du adierazle batek, ez badu xede bat. Hau da, 150, saltatu behar badut, nekez lortuko dut, baina ze puntuteraino da kudeatzaile helburu bat, ez badu adierazlerik eta ez badu xederik. Y ya para acabar y dejar... Ja amaitzeko eta 10 minutu horiek uzteko, goizean, hitz egin dugu ze famatu horiek buruz, eta beste 2 atera zaizkit. Eta uste dut, hau denokin duera zer ikusia. Lehenik, ebaluazioa sortzen da jakin minetik, ebaluatu nahi duen edozen pertsonak jakin mina izan behar du, ze egin berrizkio bere buruari, hainbat galdera. Erantzuna baritu, aldatu ingo luke lan egiteko modua, beraz jakin horrek horregon behar du. Eta bigarren zea da, konbikzioa, espainolez. Hau da, ebaluazioa eraldatzailea da, eta espero dut gure aldetik gai izan garela hori transmititzen. Hor utziko dut, mila esker, Antonio.
Bueno, no sé si ahora entre los participantes tenéis alguna pregunta para seguir con el... Eta orain, jarraitu nahi duzu elkarrizketarekin, bestela hitza emango diot Fernandori. Seguro Fernandok zerbait duela prestatua. Yo solo quería hacer una pregunta. Nik bakarrik galdera bat egin nahi diot Sarari. Arrastoren bat baduen unibertsitatea lan komun honetan sartzeko. Bueno, ni unibertsitatetik atera berria naiz. Eta beraz komplikatu xamarra da erantzutea. Eta komplikatua da arazo bat baitago. Unibertsitateari ematen zaizkion pizgarriak ez dira transferentziakoak, baizik eta ikerketakoak. Beraz, akademikoek behar dutena da artikuluak argitaratu. Gustatu edo ez, beraiek aurrera egin nahi dute beren karrera akademikoa, lehenbizi agregatu izateko, gero katedratiko izateko. Zuk horretarako egin behar dituzu artikuluak argitaratu. Eta hori ikerketa hutsa da. Beraz, transferentzia ez bada sartzen pizgarritzen den honetan, benetan oso zaila da unibertsitateak zuzenean parte hartzea. Adibidez, gu baditugu 4-5 pertsona elkartu, Alaitz, adibidez. Alaitz zergatik lan egiten du gurekin, interesatzen zaiolako, baina hori bere ikerketak alde batera utzita egiten du. Eta irakaskuntza alde batera utzita egiten du. Berari interesatzen zaiolako gurekin lan egitea horregatik nolabait badu kakotu egiten da gure lanera eta nolabaiteko engantxea du gurekin. Benetan ikerketa bultzatzen delako unibertsitatean, eta ez transferentzia. Kontuan hartuko dugu, uste dut orduak kontuan hartuz, amaitu egingo dugu maila, eta Fernandori utziko diogu laburpen bat egin diezagun. Eskerrik asko denoi.